The revolution will not be televised. Pentsamenduak eta begirada Urte luzetan oiukatutako Euskal presoak Euskal Herrirada Ez dago harririk, mugia zintenik Ez da Euskal Herririk, adurik Jendea babarik, gatzela batean Zikotu diote etengabe denbora gehiagira gandela Bidean harri handiak daudela Dandik antzeko garaiz gaudela Ez dago harririk, mugia zintenik Ez da Euskal Herririk, adurik Jendea babarik, gatzela batean Zikotu Etxetik eunka kilometrora Lasante, Puertoetan Navalcarnero Alcalá, Alakante edo Alborote Gartzelak,